Badu, bada. Bada, badera, badu. Sus. Baina eskai gualdi zerreia. Hala, venga. Euskara mundu erean nitzea. Badu, venga, Badu, hotza, latza haina. Hau dana, gure de Gualdi zerreia. Hala, Hola, ¿qué hay? ¡Ay, espeagoenaga! ¿Qué hay, chica? ¡Guapísima! Guapísimazu! ¡Pasamada! ¡Uy, kalefaz joak azu hemen! Pentsa antipazo irakutsi Hemen gordeko iguzu ez da? Ez duzu gordeko. Zea joan jaiala izan abanatzen, jasos, chica, que loca! Aizu aizpea. Zein okurritu zitzaion zuri aizpea jartzea? Zen necesitate de zen noi jartzeko. Zein zen jarriko zenidate? Ba, korito! Korito! Politxaskua! Maria bat esadezu, Maria aizpea. Maria izpea. Maria izpea. Aizpea, zeite zuen txeparen. Goizien jekita, atirigita, ofizinirigita, zeite zuen. Zerrez, abestia. Euskera dala, lektorea diala, bakizu, euskera irakasten dutena munduan, 38 dauzkau munduan barrena. Gainea katedrak ireki, gainea diru laguntzak eman. Oie dena, dirutza ez, muitzen deu, jendia muitu iten deu, diru txikin jendia muitu. Bai. Usi aldezu hor diasporan ibilizanen, gure programa kontusatzuak arrakastaik badaukano. Nevada, California, Idaho, Argentina, Pampano, Buenos Aires, Rosario, Reno. Ara joango bazinate, kalia eta dena zuen izenakin jarriko dute. Ai, Ai, mareatuta horrengo naizeak. Telebizioko zuzendari berretia zein izango otean. Ni zeote daki. Peña Zabala ez da zuzendari berretia izango ez da, Peña Zabala. Igual, eleuke gaizkia izu. Bueno, dana dala. Ez da zuzenioa ikusi beharko. Bai. Eskarrik asko, guapa. Datorren lan baten zara guaz, Manifestazioa. euskararen alde. Euskaraz bizi nahi dut. Bai. Ez da gizu zezen nerviokin. Manifestazioetan Bai. Ez etzen. Beldurra bakau, Los gris ez da. Ez, ja ez da ogrisik hor. Mossos de Eskuadra. Mossos de Eskuadra, baina horiek urruti daude. Baina, bueno, Gero, sentadakin eta bildurraz gaude. Kateatu indartzen dutek ez zuek kateatuta. Kateatu, Kateatu non bait. Lehoien batian kateatu zaitezte fa. Lurrien esei behintzat. ez dago lehoik eta zizaten naiz. Bestela, lurrian, arretan aria esita bakizu, la fistitis. Visitors to this exhibition are free to talk, write, give their opinions. En inglés egin nahi Ze ondo aizean, baina hola, natural. Te baian bai. Zeusten ba. Tabelarriak? Hau da, pixkat, aldez aurretik daukagun aurre iritzik eta garbitzeko. Labadora bat bezala edo garbigailua bezala. Lavadora bost. Bost. Este hortaz itzaitzena edo. Bai asko ze garbi gauzentizten naiz. Garbillo, asko ze garbillo. Eta hemen Mikela Boa. Mikel Laboa. Nik enion ez da entenditzen, baina oso nahamentzan. Sekulako dirutza gastatu zuen, espostatzea honetan. Beste gauza askokin gastatzen da, eta nik uste merezi zuela euskerak halako erakusketa bat Mereziko ez du ba. Mereziko ez du ba. Hautsa pixkate, bau, honek, zer da hemen rekortiak igual, garbitzaileak eta falta. Pasazantrako bat, nahi ama. Ze kostatzea ba pixka pasatzea, nahi ama. Egitea mezer, Alde harrekoa, gatu da, sos, txika. Eta kristala pixka ze behatz asko daude eta hor, hola. Jendia pintxua jantake, hona etorrikoa, txaka eta maionesa eta dena. Oso txukuna izo, eta usaila erra. Hau da, Europan dauden beste hizkuntza guztiak, ez? Panel honetan ikusten da esate baterako hizkuntzek ze tamaina hartzen duten. Holaik nitzako ikiarri ondo, pinuan jatzeko gabonetako. Ez da gabonetako, hoxe pentsatu benuen. Honekin zein biezu egeo, dana bota. Moldatzen ari dira, tamaina txikiago batean, edo portan pentsatzen ari dira, gero leku diferentetara munduan eramateko. Hau, ze hizkuntza. Joan da, jakin. Euskera hemen dago, beira, ikusten zuen euskeraren tamaina, zaterateko finlandesa, lau ia 5 milioi pertsonek. Eta euskera zen milioi bat? Bai. Jesus, hainbeste balgea? Bai.
bai, bagia. Esposizio hau, iruditzen zait, de kategori. Hola da. Azeri asko da, bai, oain. Batzat eta sartzea eta segia. 6.000 hizkuntza daude munduan. Mundu? Bai. 6.000 baino gehiago, No somos nada, chica. Aizpean, Zer? ez hau txaldezu 4 ondaun konkursoi, lo sabe, no lo sabe. 6.000 kontatuta. Bai, oin txeingo de konkursua. Bale. Zer iruditzen? Ondo. Bai, batzutan asmotin berko bai, bestetan ez. Ondo. Konforme? Bai. Hasinko ge, orduan, lehenengo galdera. Ez du asmotu behar. Goenkaleko zein kapitulotan liatu zen Boga-Bogako Josemari Leonorrekin, Maria Luise sekulako dizustu emanez. Ai, bakit. Pertsona bat aurkitu bezu erantzuna emango du. Beak. Guazen beragana, guazen. Zuk laguna aldi ez behizpeai. Bai, bota. Bai, a ber. Aizu, Maikrosek galdera ingo izu, eta zuk erantzun. Zuk erantzun. Goenkaleko zein kapitulutan liatu zen Boga-Bogako Josemari Leonorrekin, Maria Luise sekulako dizustu emanez. Denbora. Lehenengo kapituloan. Jo, azkar, hasita Josemai. Zure erantzuna orduan da? Lehenengo kapituloan. Ba, ez da lehenengo kapituluan. 320. kapituluan zen. Kapituluan. Baina! Ez tezunez asmatu, aizpeak aurrera jarraitzen du gure konkursuakin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bastante ondo. Aizpea, bastante ondo. Hau asmatu ezkeo, sarina zuri izangoa. Hau asmatu inberde. Bai, asmatu berda. Zenbat urte dauzkatunik? Aragia Maikrosek. Maikrosek, bai. Gozen auskaldea. Euskaldea, ber. Aixo, ¿qué hay? Ui, que se la mega guapa. La onda nahi aldizu aizpea goena gai konkursu irabazten. Zer irabazten? Aizu, Maikrosek galdera bat ingo izu. Eta zuk erantzun behar dezu. Fanfain gabe, Ez da motxure, aizpea? Eta kinuike. Zenbat urte dauzkat nik? Ba, 43 bateo. Bai, Eskerrik asko, bajo! Ai, ama, berroiteiro! Asma galdeto. Ai, ama! Espina da, baina ez dezu asmatu. Alar, eskerrik asko! Bajo! Ai, ama! Bai, jatorra, botella. Azkeneko aukera dakazu. El llamadín esan behar nuen. Comodín. El comodín del llamadín. Markatuta nik hartu behar dut, Zuk hartu behizu. Tori, guapa. Bai, zentzea, ni Maikarmen aizu. Tani Maikrus! Bai, oso ondo. Oso ondo aitzeizu. Oso ondo. Maikrusek galdera zeatuko izu, egingo izu. A ber, atenta, atenta. Hola, ¿qué hay, Elena? Hola, Maricruz, muy guapa. Ondo korrientia du, igual de ya, chica. Oso desagradable ya. Aizan, galdera. Ikuste deu, JPH oite zuen hori eunero, oso politia itena izaten. Aizu, atxu ondo galdera, Responsabilidad ikierria, gazuelena. Ala da, ya nerviosa jatzen ari ez bako. Bueno, bala saitu zaite, galdera hause da. Zenbat urte ditut nik? Naiz eta gaztiago eman, nik uste dela lagun baten adinekoa zehala. 78 izango nuke. Esan berriz, zenbat esan dezu? 78? Ba, asmatu indezu! Ai, ama, Elena, eskerrak! Ba, baki, 57 esan dare, baleko emango nizun, Itxuragatik esatet. Aparento. Zeira bazio. Ba, oentxe esango izut, hause da zaretia, surtidakoetara kaja bat. Bi pisutakoa, Elena, segi ondo, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Musu Ke handi bat, maja, Elena. chica, ke maja, ai, ama. Agur, guapa. Ai, ama, kontentu gozea ez da? Surtidakoetara bi piso? Tatu, ba, esposizio ikustea jomarko deu. Guazen. Guazen, Ai, ama.